hemen dauzkagu gaur alde batetikan Garbinen, Elkarratzetik etorri da, eta Oier, Errantzutik etorri da. Bilak dira Aroztegiko auziperatuen elkartasun komiteko kideak. Garbinera auziperatua da. Eta, behaiek azalduko igue, azken urte luzetako borroka, zertan izan dan, eta momentuetan ze egoeretan aurkitzen dian. Eskatuko izuet mugikorrak isilduta jartzeko, eta gero hitzaldia bukatutakoan ere kartetxo bat hartuko dugu nola manifestazio nazionala da honi Iruñan otsailak batian, abertzara ustikan autobusen bat antola dezakegun, edo abiskatan onartzen hitz egiteko. Ados? Eta beste gabe, gai ematei hitzak, esan dut eskerrik asko da nahi azulatzea. Lehenik eta behin arratsalde on denei, eta esker mila honitz gure gana horritzeagatik, eta esker mila honitz ere antolatzaile aukera mateagatik zabaltzeko gure mezu edo jenderi ezagutaratzeko zein den gure borroka edo. Ingo dut aurkezpen moduko bat erranez zer garatuko dugun edo zertaz solastatuko garen gaur. Aipatu duen bezala, Aroztegiko makroproiektuaren proiektua solastuko gara, eta ere da proiektua urte luzez 20 urteko borroka dela, eta horren zaila dena solastia horren aipatuko ditugu gertakari nagusienak, eta gero pixket ere gaur egungo kontestualizazioa izan ere aipatu den bezala Manifa Nazionala dago auziperatu batzu daudelako eta epaiketa bat egonen delako, horren ere bukaera aldera sigatuko gara testu ingurua ematen nondik helduen eta zebaiten den proiektu honen auzia edo. Ahora hartzen da ze jarraipen egingo dugunez, lehenbizko kokapen bat iruditzen guaraz importantea dela kokatzeko borroka eta leku eta nondik solasten garen. Gero ingo dugu erran bezala laburpen historiko bat, izan ere aipatuten bezala 20 urteko borrokatuzea da, eta beraz iruditzegu importantea dela historikoki zibide izan duna azaltzea. Gero proiektuaren potentzialak norekin egin den proiektuan, norekin, norendako, ze buruekin aipatuko dugu. Eta gero ere pixketa aipatuko gara egon den urte luzeko errepresioa, proiektuen aurreko borroka, eta azkenik erran bezala aipatuko dugu bai epaiketa, azken epaiketa hau, eta manifestazio nazionala solastuko gara. Beraz, lehenbizko solasten garenean Aroztegiataz, zer da Aroztegia, zer da Aroztegiko proiektua? Aroztegia da Lekaroz herrian kokatzen dagoen jauregi bat. Lekaroz herria da 350 arrase herri txikia da, 350 biztanleko herri bat da, eta hainbat auzo ditu. Aroztegia jauregia da Telleria auzoan kokatzen den jauregi bat, erran bezala. Aipatu beharrekoa da Lekarozen lur gehienak, baztan osan bezala, direla nekazal eremuko lurrak, nekazal lurrak dira hori inguruan daudenak, eta gainera nekazal lurrak izatetik kanpo, baztango antolamendua dela eta herri lurrak dira gehienak, hau da, ez dira propietate pribatua, dira denen lurrak. Lekaroz non dago, edo importantea da ere borroka ongi ulertzeko administratiboki Lekaroz edo baztanek nola organizatzen den ulertzea. Lekaroz baztanen kokatzen den herria da, 15 herri daude baztanen, egietako bat da Lekaroz, eta Nafarroa garaian dago. 15 ditu eran bezala, eta egitura politikoa baztanen da 3 formetan edo antolatzen da. Batetik daude herri batzarrak, arduratzen direnak herriko antolamenduaz edo herriko alkatea bat dago, baina ez dago udal bat herri bakotxeko. Hau da, herri bakotxean batzar bat dago eta horra dago alkate bat, egiten ditu herriko ardurak eta erabakiak hartu, baina horren gainetik ere dago batzar nagusia, osatzen dutena herriko alkateak eta udalak, eta horren gainetik normalizateko Gaztango udala. Horrako estruktura bat dago, gero ulertuko da, ze alkateak ez du eskumenik adibidez herritoko alkateak erabaki batzuk hartzeko, izan ere dagoenez, zerroten azkitik. Euskal Herriko eremu zabalena da, 377 kilometro karratu ditu, eta lehen aipatuten bezala, herri lurrak dira nagusi, eta 185 adibidez baztanen herri lurrak dira. Gero ere, bertze datu importante bat da, Arras herri zonalde euskalduna dela, eta UEMaren arabera 170 baino gehiago euskalduna da baztanen. Orduan, hasiko naiz pixka bat
kokatzaldera proiektua zertan datzan eta zer esan nahi duen ekarrentzat, hemen daukazue oierrek aipatu duen bezala, ez egit ikusten den sagoa ikusten da? Bueno, dekaroz eta gero aroztegia, teiari osoan dagona, ze izango zen zer den gaur egun proiektua garatu gabe, eta horrengo diapositiban ikusten da, nolabait egin nahi diren etxe bizitza egitenak egintaz zer izango zen. Orduan, labur bilduz, gero azalduko dut noiz garatu zen edo noiz proposatzen den proiektu hau, baino labur bilduz egin nahi zena zen hotela, jauregi hori konpondu hotela egiteko, gehi golf zelai bat, ezkerreko alde horretan, eta 252 etxe bizitza, hasiera batean, gero 250 pasatu direnak, baina azkenean ikusten da, argazki honetan izango zuen inpaktoa. Orduan, laburpen historiko bat egiteko hasiko naiz, ze berez guk herrian ezagutu du jauregi hori beti, bi etxe ziren, bat jauregia eta bestea maizterren etxea. Orduan, hor bi famili bizi ziren, maizterrak, nekazariak zirenak, eta 2000 garen urte inguruan, niko zartua zegoela, eta jabeak erabakizun saltzea. Orduan, jabeak donostiarrak zian, eta erabakizuten saltzea, bi familia horiek birkokatu zian herrian, etxe bizitza mazitzaien, alokairuan edo erosteko aukera, eta saldu zen jauregia, hori jakintzen herrian. Orduan, 2003 urtean gatazka sortu zen, ze bat-batean jakintzen Elizondoko familia beratx batek erosi zuela, eta bat-batean itxi zituzten bide publikoak. Orduan, horrek gatazka sortu zuen herrian, ze, baztanen oso garrantzitsua da bide publikoena, herri lurrak mantentzearena, eta orduan, bide horiek itxi zirenean, herritarrak enteratu ginen, hor proiektu bat zegoela, hotel bat egin naizela hor, eta udaletxetik ez zitzaigun informazioik pasatu, eta orduan, nolabait, bide horiek itxita enteratu ginen horretaz. Orduan, hor egon zen, holako gatazka bat, negoziazio batzuk egon ziren, momentu horretan ez zegoen etxe bizitza proiekturik, bakarrik zen hotela egitea. Orduan, herritar gehienak ez zuten arazorik ikusten hotela egitearekin, baino, nahi zutena zen bide horiek eraikitzea edo bide publikoak mantentzea. Holako akordio batera iritsi zen eta onartu zen eta hotela egiteko baimena eskatu zen eta eman zitzaien, bai Nafarroko Gobernutik eta bai udaletik. Baina proiektu hori ez zen sekulan garatu, bai? Orduan, hor tarte horretan izan zen beste saiakera bat, enpresa horrek nahi izan zuen herri lur puska handi bat permutatu Elizondoko puska batekin, askokeri bat zena, 13.000 metro karratu zirenak 2.000 metro karratu truke, eta Baztango udaletik eman zitzaien eta Batzar Nagusitik eman zitzaien hori itzia, baina Nafarroko gobernuak jarri zuen permuta hori. Orduan ez dakigu, permuta hori ez zutelakoz lortu edo zer, bertan bera gelditu zen hotel horren proiektua, eta 2008 urtean egon zen saiakera bat udalez gaindiko eragina duen proiektu bezala bideratzea proiektu berri bat, zeuden etxe bizitza batzuk. Udalez gaindiko eragina duen proiektuaren formula erabiltzen da, edo erabiltzen da Nafarroan, berez, figura administratibo bat da, nolabait udalez berdinen artean egiten diren obrak eta garatzeko, eta tramite administrazio horiek nolabait arintzeko. Eta badu zentzua kasu batzutan ez, adibidez errepide batekin berbaldin bada, eta orduan hasi ziren nolabait figura hau erabiltzen proiektuak inposatzeko, udalen gainetik pasatzeko eta 2008 urtean, hala ere, hau eskatu zutenean, Nafarroko gobernuak ukatu zien baimen hori, eta esan zien behar zutela udaletik pasatu.
Orduan egin zuten, 2009 urtean, orduan boom immobiliario horretan eta birkalifikazioak egiten zirenean alde guzietan, bazkanen gauza esageratua izan zen. Eta eskatu zuten berroiektaren birkalifikazio hori, baina momentu horretan beste enpresa bat zen. Eta orduan agertzen da Palacio de Arostegia, SM, gaur egun dagoen enpresa hori, gero Oierrek azalduko du hobeki, baina beste promotore batzuk zeuden, horien artean Egizondoko famili bat, Lauanai, eta Caixa Galicia Inmobiliaria. Orduan, momentu horretan ikusten da, beraien asmoa dela, berroiektare horiek birkalifikatzea, eta birkalifikazio horrekin ematen den pelotazo urbanistikoa. Pasatzen da, lur hori ez urbanizagarri izatetik edo nekazalurra izatetik, eraikigarri izatera. Orduan, birkalifikazio hori ematen da, ilegalizazio garaia da, herriak, Lekarozko herriak, herri galdekete bat egiten du eta herria nabarmen agertzen da birkalifikazio horren aurka, eta hala ere, udalak gainera denak 13 zinegotziak zeuden, 13 bat alkatea, denak egin zuten birkalifikazio horren alde. Momentu horretan sortu zen plataforma, Arostegia eta Gerozen plataforma, nolabait horren kontra egiteko, eta proiektu hori herritarren borondatearen kontrakoa izatetik aparte, legez kontrakoa ere bazen, birkalifikatutako lur eremu horietako batean sute bat egon zelakoz eta legeak ez zuen uzten birkalifikatzea 30 urtetan. Baina ere aurrera egin zuten. Aurrera egin zuten udaletik, aurrera egin zuten Nafarroako Gobernutik, jakinta legez kontrakoa zela. Orduan, plataformak sartuta zeukan elegitea, baina aurrera egin zuen proiektuak, epaitegietan astendia eta elegitea sartzen dute eta bestera eta horrengora eta urteak pasatzen dira. Eta askotan proiektu hauekin egiten dutena da, segi aurrera, naiz eta legez kontrakoa azkenengo sententziatera arte, eta gero nola egina dagoen, ezin dugu atzera egin, pixka bat joku horretan. Gertatu zena zen, 2011 urtean udal aldaketa bat egon zela, momentu hortatik aurrera gehiengoa proiektuaren kontra dago udaletxean, eta aurrera doa proiektua, baina 2013an atera zen Espainiako Auzitegi Gorenan sententzia, azkenengo sententzian non proiektu hori legez kontrakoa izendatzen da. Orduan, zer egiten dute, hartzen dute eta esaten dute, orduan orain egin behar duguna nola udaletik ez dugun gehiengorik, orain bai egingo dugu udalez gaindiko eragina duen proiektu bezala bideratu. Eta berriz egiten dute eskaera partzela hori, errezen partzela hori kenduta, eta kasu honetan, Nafarroako Gobernutik 2008an kontrako txostena sinatu zuen teknikari berdinak, sinatzen du, baietz, orain bai. Orduan, aurrera egiten dute udalez gaindiko eragina duen proiektua bezala, zer esan nahi duen horrek? Esan nahi du, enpresa pribatu bati ematen zaio gobernua edo entitate publikoak duen eskumena herri lurrak eta beste lur pribatuak desjabetzeko. Orduan, ez dituzte bakarrik sartzen proiektu horretan beraien lurrak, baizik eta sartzen dituzte baita ere, herriko beste nekazari batzuen lurrak, herri lur puska bat, Nafarroko Gobernuko lur puska bat, denak proiektuaren barruan. Orduan, momentu honetan 2014an egiten dute tramitazioa abiatzen da, eta 2015ean hauteskunde bezperetan, UPNek hasierako onespena ematen dio udalez gaindiko eragina duen proiektu horri. Hor gelditzen da hor, hauteskundeak daude, aldatzen da gobernua, baina
hor negoziazio horretan, akordio programatiko eta historiotan, gai hau gelditzen da hortik kanpo eta 2015ean geroa bai sartu bezain laster, ematen diote behin betiko proiektu, behin betiko onespena proiektu honi. Eta momentu horretan, 2016an hau ikusita beste herri galdeketa bat antolatzen da baztanen, kasu honetan baztan mailakoa, eta herri galdeketa hori baita ere ateratzen da proiektuaren kontra. Orduan, 2016 arte egin dut, gero hor, aipatu ditut lur ezberdinak sartu dituztela proiektuan, desjabetzeak, kasu batzutan desjabetzeak edo eroste negoziazio desberdinak egoten dira, baina hor badago auzi bat eta da ermitarena, hor badago ermita bat baita ere jauregiaren ondoan, eta hori Lekarozko herriarena dela agertzen da dokumentu, hainbat dokumentutan. Orduan, aipatzen dut orain, ze gero agertzen da berriz ere bukaeran arazo bezala. Baina, labur bilduz, azkenean lortzen dutela inposatzea proiektu hori, eta badute baimena, gainera, udalez gaindiko eragina duen plana bezala, nolabait baimen berezi bat edo babes berezi bat gehitzen zaio eta foru intereseko deitzen diote, non ematen zaie 20 urteko epea hau gauzatzeko. Hau da, normalean obrak 4-6 urteko epea baldin badituzte, 20. Orduan, hori gertatzen da 2015ean. 2019an, legealdia bukatzea hartzegoela, hauen laguna zela Manu Ayerdi, gero abaiko kontseilaria zena, 2019an gobernu, hauteskundeak baino lehen, ematen die beste 20 urteko epea, bazpare. Orduan, printzipioz momentu honetan, badaukate, zer dut, 2019, pues 20, proiektua garatzeko. Nola egiten dute hau? Da nahiko, ikusten bezala badu prozesu luze bat, eta badire hor aldaketa honitz horren egiten du historia pixket zaila ulertzeko, hori da hien estrategia pixket konplexutasun horretan erortzia, ez da izateko gauzek ulertu. Simpleki edo saiatzen labur bilduz, nor da ongi berion edo, berak epatutako Donostiar horrek saldu zien Baltea Desarrollos Inmobiliaria deituriko batzuik, eta hortik urte batzutara sortu zen berak egan duen Palacio Aroztegia SM. Eta hor gibelean leudeke izandako lau anaiarreba horiek, eta gero baiko jendia, zinegotziek, eta hau pixket salsa handi bet. Hauek adiez historikoki izan dute lotura PP-kin, Espainia mailan, edo Caixa Galizia, dira banku espekulatzaile bat gero bankarrotara gantzena. Orden, eta abiez egitako garai bat dago iruzurra batik kondenatua egon da. Orden, klaro, ikusten da panorama ez daela arrasona, eta gainera, garbinek erran bezala, UEPA behin sartzen dutenean, eta behin betiko onartu, eta gainera interes foraleko izendatzen dutenari, bagote baimenak 2019 arte, hor, nahi duten egiteko berez. Gainera, UEPA behin onartu eta gero, Hilton hotela, dira, internazionalki aderatzen eta maila hortako hotelak egiten dena ere, sartu zen proiektuan eta sinatu zen akordio bat haiekin. Zeren abera saltzen dute haiek? Haiek saltzen dute, proiektuan ekarriko dira lanpostuek eta turismoa eta bar. Lanpostuek, zer motatako lanpostuek, haiek diote eraikuntzarako lanpostuek sortuko dituera, eta gero hoteletako lanpostuek. Gainera, gero baiko zinegotziaten arabera, emakumeentzako lanpostuek edo deituek izan direnak. Haiek aurkeztu direnean proiektua. Gero egiazki, badakigu denek hau ez dira hola, ze eraikuntzako diruek, segurazki, kanpoko enpresa bat ingo luke. Eta gero ere, badakigune da, hoteletako eta lanpostu hauek, lan prekarioak garriko lituzkela, gero egiazki ez direnak ez lanpostu fijoak ez deuz. Horren, Eta gero haien arrazoi ondintako bat izan zen ere bai turismoaren
turismoa eta proiektu turistiko bezala saldu zuten behin eta berriz. Gero gainera haiek laudotzen zuten haunitz Lapurdiko kostaldeko turismoa, eta gero denak ikusi dugu Lapurdiko kostaldeko turismoa urte luzez zer eragin duen, eta da herriak hustutzea, bertako turismoa areagotzea, baina turismo masibo bat ez dena bateria esangarrie, eta horrek lotura handia duela etxebizitzaren garestitzeakin eta bertan bizi ezin den herri bat sortzen, ez? Eta, bai, hori da, sinpleki haiek erraten dutena. Herriak zerratu Garbinek bentabare zaldu denez, bueno, hasieratik argi eta garbi ikusi da inposaketa bat izan dela proiektu hau. Herri galdeketak egin dire, bai, Lekarozen egin zen, SS4 zen, Baztanen bozkaketa egin zen, SS4 zen. Gero ere VPA sartu zuten dena azken momentuan ilegalizazio garaia aprobetxatuz. VPA izendatzen ere bai, kentzen dit eskumena udalei eta tramitatzen dute goititik. Horren, ez da bat ere, argi eta garbi azaltzen da, herria ez dagora dos proiektu honekin. Gainera, proiektu honek ekarriko lukena zen lurraldea guztiz desekituratzea. Osea, Baztan da nahiko herri, da, zonalde lasai bat, herrikoa, eta proiektu honek suposatuko luke bertze herri baten sorrera, gainera herri honek luke egiazki herri bezala funtzionatuko, baizik eta izango zen turismoa eta bertze proiektu bet ez dagona bat ere ados edo akorde Baztango errealitatearekin. Arras frogatu izan da bertze Lapurdiko kostaldeko adibidez edo bertze lekutan gainera, honek hartzen duela hizkuntzaren gainbehera eta kulturaren gainbehera, ez delako sustengarri horrelako eremu txiki batek jasatea batean berrauntza ezakit nola egitea, baina azko ez dara utzen ere ikusi zaren duze nola den. Eta hau, bertze figura arras importante bat da konpentsazio batzordea pixket ulertzeko, zez batzuk eranen duzen. Eta nola lortzen dute herri lurrak edo haien eskubidan barne sartzea edo, ez? Gauza da, zuk hirigintza proiektu handi bet aurkezten duzunean, udal planoak, bale maduzu 180, imaginat, eremu oso alima eta zuk ere maduzu 180 erosten baduzu, baina zure proiektu garean sartzen baduzu gainerako lurrak, proiektuak baduenez lehentasuna edo, kentzen die bertze, bertze zatikiki horiei eskumena erabakitzeko. Baina kentzen badi ere, haiek saltzen dute batzorde bat badagora, non haiek erabakitzeko eskumena dute, baina realki, batzorde hau gero erabakitzeko momentutan proportzionaltasun horren arabera jokatzen du, orden, 180 jabego balin bada, berak badu 10-9 bozka, orden errealki ez dago bertako nekazarikik eta herri lurrek ez duten jongo eskumeni proiektu honen kontraiteko. Horren, hori ere da, norbait mozorratzea, onartu nahi ezen proiektu bat altxatzeko. Eta aipatu garreko argi eta garbi nahiko errexean ulertzeko, ingurugiroa erabatxeatuko luken eta kutsatuko luken proiektu batera, ez derako bat ere proiektu jasangarri, Baztan bezalako baiara baten dako. Eta gainera, Lekarozen beti izan dire burra arazoak eta horre ez dago nola sustengatu lurra fera hori Lekarozen. Bale, azalduko pixka bat, egoera hau ikusita edo historikoki ere nola eraman dugun proiektu honen kontrako borroka ez. Hildo ezberdinetatik landu dugu eta alde batetik borroka ideologikoa hasiera batean, gaur egun nik uste dut esaten aldugula gehiengo soziala bai Lekarozen eta bai Baztanen badagoela proiektu honen aurka, baina 2005, 2006, 2008 urte horietan gauzak ez zeuden hain argi ez. Eta orduan udaletik kanpaina nahiko potentea egin zen proiektu hau bultzatzeko, lanpostuak sortuko zituztela, Baztango jende honitz zegoen eraikuntzan lanean, orduan ikusten zuten beraiek ere alde hortatik ezin zutela horren kontra egin. Nahiko zaila izan zen hasiera batean, orduan landu zen gauza ezberdinekin, hitzaldiak, esku horriak, tokiko komunikabideen papera oso importantea izan zen. Kasu horretan, mobilizazio sozialare egin ditugu manifak, elkartaratzeak eta bar. Eta instituzioen aldetik ere, baliatu zen nolabait herri galdeketak eta
nik uste dut bai batzarretan, herriko batzarretan, parte hartzea bultzatzeko, ilegalizazioa zela eta kasu horretan lortu zen batzar nagusia eta herriko batzarrak indartzea. Eta horrek bai ekarri zuen nik uste dut bastandarren aldetik instituzio horien nolabait prestigioa handitzea, ez? Erabat galduta zeudenak, ze udalak hartua zuen modu esageratu batean eskumen asko ez zeudenak bere gain, baina normalizatua zegoen nolabait batzar nagusia eta batzarrak gutxiago balio zutela eta orduan, horrelako gatazkekin hori ere gertatu da eta alde horretatik nik uste dut bai egon dela demokrazian sakontze bat prozesu honekin, ez? Eta herritarren alduntze bat nolabait hau aldarrikatzeko. Nafarroko gobernuan, parlamentuan, toki guztietan egon gara, baina urte luze hauetan eta hala ere zaila da, ze beraik badukate komunikabide nagusiak dituzte, instituzioak dituzte, eta borroka luzea eta zaila izan dela, baina azkenean modu ezberdinetatik lortu dugula, behintzat gehiengo sozial hori, Baztanen eta orokorren Nafarroan eta gaur Euskal Herrian ere proiektu horren kontra egitea, ez? Eta ez bakarrik proiektu horren kontra, eta antzeko proiektuak ere. Orduan, hori dena gertatzen ari zen bitartean, aipatu dut lehen, 2000 zen azkenengoa, baimenak zituzten nolabait gepa egiteko, baino, bazeuden gauza batzuk oraindik argitu gabe, ez? Alde batetik, aipatu dut ermitarena, beraiek ermita sartu zuten proiektuaren barruan, baina bazegoen herritik eta udaletik horren kontrako eskaera bat esanez hori etzela beraiena eta gainera ez zuten egin behartzen prozedura egin desjabetzeko. Ze berez, desjabetzeko aukera bat zeukaten, baina ez zuten sikiera ez da hori egin. Hartu zuten berea balitz bezala. Orduan, hor bat zeukaten oztopo txiki bat, eta gero bestea zen, ugepa izan eta behartuak daude esleipena, obren esleipena modu zehatz baten egitea. Hau da, adibidez, instituzioak edo udalak edo nahi badu obra bat esleitu, behar du modu zehatz batean egin. Hauek ez zuten egin. Egin zuten, nahi zuten eraikuntza enpresa hartu, eta orduan, momentu horretan, lab sindikatuak elegite bat jarri zuen, eta bazegoen lehenengo sententzi bat esanez esleipen horrek ez zuela balio eta berriro egin behar zutela. Gauzak horrela zeudela, 2021 urtean, COVID-ko zen, konfinamentua, eta hartu zuten eta sartu ziren makinekin obra egitea. Orduan, nik uste dut denentzat ere izan zela sorpresa, bat zeudelako zor, baimen batzuk pendiente eta bar, baina, hori gertatu zen, eta ikusita, zer gertatzen ari zen, hor hasiera batean, saiatu zen, makina gelditzen joan eta obra zegoen tokira, baina, etortzen zen polizia, alde egiten genuen, eta berriz etortzen zen. Eta orduan, haizean, egun gutxitan eta ordu gutxitan, kriston sarraskia egiten. Horko egundako urtetako aritzak, pista bat eriki zuten, bertako erreka dagona tapatzen eta horia betirako ondatu behar zuten. Orduan, gertatu zena zen, herritar talde bat elkartuta, erabaki zen hor sartzea eta kanpaldi bat egitea eta makinan aitzinean jartzea proiektu hori gelditzeko. Eta, desobedientzia zigia egitea erabaki zen eta gure gorputzak hori jarriz makinak gelditu zian eta kanpaldian geundelaz
ez zuten aukerik ere, beraiek mugitzeko, ze mugitzen ziren aldiro, joaten ginen, eta pues hola egon ginean ez dakitzen bat egun, 13 egun, eta, bueno, pues azkenean, egun batean hartu zuten eta makinak alde egin zuten. Orduan, bueno, hori izan zen, kanpaldian gertatutakoa, kanpaldian geundela, hor erabakiak hartzen ziren batzarretan, auzolan egiten zen, hor zeuden batzuk kanpaldian, beste batzuk kanpotik, denen artean, azkenean herri guztia implikatu zen historia honetan, eta momentu horretan bai polizia etortzen zen egunero, isun pila bat izan ziren egun horietan, eta, printzipioz hori da gutxi gora bera, aste horretan gertatu zena, eta makinak joan ziren, eta geroztik hortan obrak gelditu ziren, baina, nik uste dut argi esan bat dugula baita ere, nahiz eta obrak gelditu momentu horretan, beraiek aukera dutela oraindik, nahi badute, baimen horiek, falta dian baimen horiek lortzeko eta aurrera egiteko proiektuarekin. Eta, espero genuen bezala, ez? Hori gertatuta gero, etorri zen errepresioa, bitartean ere bai, alde batetik, ez bakarrik kanpaldiarekin, aurretik ere egon dira, bide luze horretan, bai ekonomikoki eta bai azarpen judiziala modu esageratu batean, alde batetik, hainbat herritar prentsaurrekoak egiteagatik, nik uste bat ziren, 7 lagun, prentsaurreko bat egiteagatik, pelotazoa zela esateagatik, mehatxua, epaitegietara, isuna, gero deustan gelditu direnak. Beste aldetik, beraiek ere, sozialki herriko nekazariei, ze, horko belardiak eta erabiltzen dituzte bertako nekazariak, eta, zu agertzen bazara proiektu honen kontra, ardiak ezin dituzu sartu, holako zerak herrian ere, erabat azkenengo 10-15 urtetan. Gero, bai udala hautetxe bezala ere, gertatu zaigu, ni alkaten hiltzela adibidez pelotazo urbanistikoa zela erateagatik, 36.000 euroko isuna eskatu zuten, eta bertan bera gelditu zen, baina Espainiako Auzitegi Gorenera iritsi zen kasu hori. Gero, beste behin, bai niri eta bai hurrengo alkateari prebarikazioa leporatuta, dena gezurrak zian, baina, ateratzen zara periodiko guztietan, prebarikazioa hauta dena eta beraik lortzen dute, mediatikoki nolabait zalantzan jartzen, udal ordezkariak egiten ari direla hauta hau ez. Orduan, hori erabatekoa izan da, bide guztian, orain arte izan dako epaiketa eta horiek denak bertan bera gelditu dira, ez dutelako oinarrik izan, isunak bai ordaindu dira, adibidez kanpaldiarekin lotuta ziren isunak bai nik uste 20.000 euro arte ordaindu dira, orain arte isunetan, horietako batzuk lotuta zeuden COVID-a zela eta etzela, eta batzuk atzera bota zituzten, baina gehienak ordaindu ziren. Eta orain azkenekoa, hori, kanpaldiarekin lotutako epaiketa da hau, momentu honetan duguna, hor egon ginen dozenaka persona, 14 egun horietan, baina 7 izan gara aukeratuak, eta hor ere ez da kasualitatea, zein aukeratu duten, baina hor 7 lagun gaude, baina guk argi eta garbi esaten dugu, hasieratik eta bukara arte, hau ez dela 7 herritarren kontrako epaiketa bat, baizik eta herri oso baten kontrako epaiketa bat. Eta leporatzen zaiguna da bortxa eta derrigortze delitua, alde batetik, 22 eta 25 hilabete arte zigorra, eta gero gehitu diote talde kriminal antolatua izatearen delitua. Eta hori urte bateko zigorra izango zen.
Orduan, bueno, momentu honetan, gaude, hasiera batean esan ziguten, epaiketa izango zela otsailaren lehenbiziko astean, hor da, 3-tik 9 edo. Eta horregatik antolatu dugu manifestazio nazionala otsailaren batean. Gero, jakin dugu, beranduago izango dela eta maiatzen izango da, baina hori da momentu honetan egoera horretan gaude. Borroka luze honetan, hainbat gauza egon dire urte luzez, baina haietako bat izan da pixket zentsura, ez? Eta nabarmentzekoa da proiektu inguruan komunikabide ekipatu duten papera, arras intentzionala izan dela eta horrek irabazten duela jendearen onespena, ez? Aipatu barrekoa da, kazetari batzuk kanpaldian egoteagatik isunak izan dituztela. Gero nabarmentzekoa da baita ere da EITB-en boikot absolutua, ez delako existitu proiektua haien arabera, eta egindako prentsa aurreko edo mobilizazio eta elkarteratzeak ez dutelako inongo jartzunik izan komunikabide honetan. Eta gero aparte ere, Gerardo Navarraren ustez, saboteadores edo manipulazioa egon da informazio faltsoa zabalduz gure gain. Eta emango azkizet pixketxetasunak epaiketonen arabera, Garbiñek erran bezala, azken notizia edo da 7 pertsona auziperatuak izanen direla. Hor informazio esente dago importantea dena. Azteko aipatu behar da fiskalak, gobernoren fiskalak, akordio bat eskatu zuela, nolabait auzipetuen eta enpresaren arteko akordio bat lortze aldera, baina hortako pagatu behar izan zen fiantza, izan zirela 56.000 euro. Fiantza hori lortu de herritar guztien bai bastan, zein Euskal Herri osoko jendeari esker, baina horiek erabaki zuten, parezio da ostegiak azkeneko momentan erabaki zuen atzera botatzea, etzerako justua ikusten akordio batera llegatzea. Horren, haiek zerratun relato horretan, haien ustez, asmakizun oso bat da, ez nintuelako hierarkia bat dagoela antolatzeko forman, batzuk, zazpigien artean batzuk direlako jefeak, bertzak direlako sekuazeak, eta bertzatzuk pringau batzuk gai ikasitzen dena. Eta talde kriminal antolatuaren antolatu bat izatea erraten dute, orden, enpresak. Enpresak esaten du eta fiskalak egin du kopiari pega. Irakurtzen badituzu dira iaia berdin. Bai, eta gainera enpresak hor badu baza importante bat dira haiek eskatzen dute 53 milioi euro haiek galdu dituztera proiektu hau ezin ezanagatik, eta haiek eskatu nahi diete diru hau bai Nafarroko gobernuak eta Espainiako gobernuak, eta hor badago aukera bat haiek ez daren motu ordaintzen, hori gango dira 53 milioi euro haiek gango direra zazpia ziteratuen gain, haien ustez galera haiek suposatu dizkierako proiektu hau aintzine eta terrera izatea. Hor dago, arrisku importante bat, horrelako zigor batek suposatzen alduelako bizi oso batek konden. Gero, nabarmentzekoa da ere, Foruzaingoak eta Guardia Zibilak testifikatzen dutela enpresaren alde epaiketa bortzeguneko epaiketan testifikatuko dela haien alde, eta TEX zera eraikuntza enpresak ere testifikatuko duela enpresaren alde. Aipatu behar da ere bai, TEX enpresa auzitik erretiratu dira, nik uste hau azkenan da beretako zena proiektu huts bat, Balazo erostek handako da 20 urteko borroka luzea orden TEXei etzai interesatzen proiektu auzian eguneko sartzea, baina alere testifikatzen du berdin haien alde orden haien errelatoa sartzen da. Orduan, lehen aipatu duten bezala, ez? Azkenean, guk aldarrikatzen duguna da, hau ez dela 7 lagunen kontrako epaiketa bat, baizik eta herri osoa antolatu zela edo ibili zela obra hau gelditzeko, eta erabaki kolektibo baten ondorioz bere burua defenditzea erabaki zuela herriak, ez? Baita ere uste du garrantzitsua dela aldarrikatzea lurraren defentsa ez dela delitua,
eta ikusten dugulakoz oso arriskutsua dela eta aurrekari bat sortuko dela Euskal Herri mailan, bestelako borroketan ere, azkenean dena kriminala gara eta dena kartzelara goaz, hemen edozein gauza gelditzea lortzen badugu, ez? Beste aldetik ikusi dugu borroka honetan garrantzitsua dela aldarrikatzea desobedientzia zibila eta ekintza zuzena, borroka bide bezala ikusita, beste bide guztiak ixten zaizkigula. Azkenean, historia kontatu dugun bezala, hasiera batetik herriak behin eta berriz bere iritzia eman duenean ez zaio kasurik egin, ilegalizazio garaia zelakoz, gero esaten ziguten aurkeztu hauteskundetara, aurkeztu ginean udalaren gehiengoa lortu genuen eta orduan ere gure gainetik pasatu zian. Orduan, behin eta berriz, nolabait proiektu hauek babesten ez dituzten hautetsiak izan gara, egun gara mehatxupean eta iazartuak ez. Orduan ikusten da behin eta berriz, uzten zaigun bide bakarra dela hori ez. Orduan, kasu honetan uste garrantzitsua dela, ze azkenean, naiz eta oraindik proiektua egiteko aukera baduten, badela garaipen garrantzitsu bat, eta ikusten dela denak elkarrekin antolatuta aurrera egiten aldela, eta nik uste dut alde hortatik ere importante dela hori aldarrikatzea. Eta, horregatik lehen aipatu duten bezala, otsailaren batean uste dugu importantea dela Euskal Herrian erantzun bateratu bat ematea, ze ez gara bakarrak egoera honetan gaudenak, badaude beste kasuak, bai Marienean, atzo Araba Bizirikeko kide bat ere epaiketa baten ondoren azkenean uste dut galdu dutela hori ere, baina, holako ekimen bat antolatzeagatik, epaitegitara joan behar izan du, ertzainak esan ez mehatxatu zutela, holako historiak eta azkenean dela presionatzea jendea antolatzeko eta ez borrokatzeko, ez. Orduan, alde horretatik eskertu nahi dugu, jaso dugun babes guztia, egun hauetan ikusten ari gara Euskal Herriko toki ezberdinetatik, atxikimenduak eta babesak, eta alde horretatik eskertzen dugu, ze azkenean edo denan artean egiten dugu edo ez dugu lortuko. Eta ez dakit, informazioa asko eman dugu, ez dakit galdera. Galderak edo baliko dugu, baite, lasai gertia. Lasai galdera. Hainbeste milioi eskatzen badute egun batzuk atzeratzeatik lanak, proiektua atzera botatzeatik zenbat eskatzen duten esan dute edo? Ez hori ez dakigu, baina beraiek esaten dutena da, berez beraiek aurrera jarraitzeko aukera daukate, baina beraiek orain esaten dutena, egoera honetan beraiek Hilton hotelarekin kontratu bat sinatu zuten. Eta kontratu horretan, Hilton hotelare, hauek ez dute galduko, baina besteak gutxio. Orduen, kontratu horretan esaten du, ez bazuten proiektua garatzen, 30 milioi euro eman beharko zietela beraiek. Orduan, hauek daude, proiektua ezin izan dute garatu, baina ezin izan dute garatu, ez gu hori harri garelakoz, baizik eta zilegitasun soziala galdu dutelakoz, espekulazio urbanistikoak nolabait indarra galdu dulakoz, baina orain beraiek nahi dute alde batetik edo bestetik diru publikoa bereganatu.
Azkenean jokaldia hori da, espekulazioa non, hoiekan. Hasiera batean, hauek berez, aipatu ditugun Elizondoko lau anai hauek, marrubiak eta negozio horretan ibiltzen dira, Huelvan eta bar, bizi guztia horretan aritu dira. Batean, boom inmobiliario honetan bihurtzen dira promotores inmobiliarios, bale? Orain hori bukatu da, eta orain begiratzen baditu beren izenak, daude energias renovables. Orduan, beraiek beti daude bilatzen non espekulatu. Edo diru publikoa nola lortu. Beraien argudioa da, Nafarroko gobernuak eta Espainiako gobernuak ez zituela babestu eta ez zituela aski polizi bidali guregana eta horregatik ezin izan dutela garatu proiektua. Beraz, eskatzen diete indemnizazioa Nafarroko gobernuari eta Espainiako gobernuari. Hori da beraien argudioa. Orduan, nolabait esaten ari dira guk proiektua gelditu dugula. Eta guk esaten dugu ez guk ez dugu proiektua gelditu, zezuen baimena daukazue proiektua egiteko. Guk gelditu dugu obra momentu batean. Orduan, argudio hori erabiltzen ari dira, eta horregatik beraientzat garrantzitsua da esatea guk talde kriminal bat agarela, ze bestela esango ziten, etorri dira, ez dakit, 10 lagun proiektu hau gelditzera, jarri seguridadea. Hori errantzuen UPN Baztan Udaleko plenoan. Zergatik ez zituzten seguratak ekartzen. Orduan, hor daude, bereien joko horretan, azkenean ze beraie bakite ditugula 43 milioi. Orduan, ez da pixkar, para egiten dugu, bino, eske, beldun galia da. Hori da, eta ez da hauek egiten ari direla. Hauek azkenean, lotxagabe batzu dira, baina instituzioak, gure instituzioak, beste dituzte. Hor dago arazoa. Eta instituzioekin batera, epaitegiak, epaiak, eta hor dago makinaria guztia. Sistemaren kontra gotea. Hoi da. Ni bat badakat. Urgune batean esan duzue proiektu honi atxikita golf zelai badaola. Eta Liberian esan duzue inguru hortan urak eta beti izan diala arazotxuak. Golf zelai horren ingurumen txostenaren jarraipena egintzan? Jarduera hori baimentzeko eta? Dena baietz. Guk udalean geundenean, guk eskatu ginen gure txostena, inguruko txostena alegazioak egiteko, eta egin ziren. Behin UGEPA izendatuta, udalean gehiengoa zegoen proiektu horren kontra. Eta udaletik bai egin zen txosten bat, inguruko giro eragin txosten bat, esaten ze arriskuak zeuden, eta Nafarroko gobernuko inguru giro departamentua denak onartzen ditu. Hor daukagu erdiz ere, Natura 2000 eremu bat, teknikari guztiak baiezkoa denetan. Orain berriz daude horrekin ere. Ez daukagu, inguru departamentua da, nola bideratu enpresa hauek gainetik pasatzeko, lege guztia gainetik pasatzeko. Hori argi dago, Jaurlaritza berdina da hemen. Kaldera da, hor baote zeon epaitegitarako bidea urratzeko aukerarik. Ez zuten ikusten abokatuak, saiatu ginen, baina etzen aurrera egin. Saiatu ginen horretan ere. Zan nahi dut, etorri daitekela aldeko ebazpen bat, baina eraman daiteke hori epaitegietara. Baldin badaude evidentziak horre kontraiteko. Ados, etzen ikusten. Hori etzen hortu egiten dut. Igual amaitzen duteko komentatu hori errepikatu esan dut bezala, Jardinek eta Oierrek
Otsailak batean, Iruñan lauetan manifestazioa dagoela deituta, hainbat Euskal Herriko hainbat txokotatik autobusak antolatu dira, eta jende antolatu da manifa horietara joateko. Eta hemen ikusita jende morroska bildu gehala, pixkate, proposatu nahi genuen, nola ikusten den aukera hori autobus bat antolatzean, eta jendea animatuko zinaketen, edo zuen inguruan giroa ikusten duzuten, autobusua betetzeko danon artean, eta bakoitza bere kontura gabe, eta hori, logikak ikuteko. Edo igual galdera da jendea joteko asmori badun, edo... Igual pentsatu nik buruan giroa ikuste, esan diret, jendea kezkatuta eta jendea interesakin ikusten detela, jarraitzen aizen. Gero beste kontuan, materiala ez dago asko, baina nahi bauze zerbait hortik aukera lortu. Hemen proposamena izan hori izatea eskurteko asmoa izan dezakegunak zu hor gelditu eta zuri izena batean kun da beste magazatuko zatzen. Beira, ez da txarra, eta horren arabera erabaki. Baina bukartakoan zuri izena batean kun. Eta epe bat jarri, eta izena emateko epe bat jarri, jendia izan alizateko epe bat jarri izena emateko, eta epe hori eta gero erabaki. Ez da, demora asko gainean. Horregatik, jarri egun batzu jendia izateko nun apuntatu bat, oleko bat. Aztelena bitatea dutzen bat apuntatzean, da horren arabera. Eta gaur argi dakazuena kuteko gogoa dakazuela eta autobusen jungo zinak etela, esan da izena apuntatuko dez. Eta hoxe dana